Nik uste dut gai honek edo gai honen inguruan nahiko adostasuna dagoela. Edozein kasutan, naiz eta prozesu parte hartzaile hau egin eta saiatu legebiltzarrera helduko den zirriborro horretan, aurretik ja hainbat ekarpen txertatuta egon, noski gero legebiltzarrera doa eta prozesua martxan jarriko da. Eta hor, alderdiek esango dute, esan behar dutena eta hor egin beharreko prozesua egingo da. Baina guk nahi izan duguna, izan da, emakundetik sortu edo proposatu beharrean gure ikuspuntutik egokiena den zirriborro bat, baina lehengo zirriborro horretan ja ekarpenak txertatu eta orain ekarpenak egiteko fase honetan ere horrela izan da. Eta gehien baloratu dana da araudi bakar batean txertatzea berdintasun eza desberdinak eta emakumeen kontrako indarkeria bien artean lotura bat dagoelako eta berdintasunean oinarritutako gizarte bat lortzen badugu, emakumeen kontrako indarkeriarik gabeko gizarte bat lortuko dugula, eta hori da herritarrei luzatu behar diegun mezua.